Lari, un eskoleta gina, taka. Hori dana ona, esan dugun helen. Niko bestako demokrazize. Eta gure Carlosen esan. Handu, Azkalin belurretik! Astelenetik ostiraren lanean aitzega eta gero asteburuako 8 hartze dola, baina ja nekatu xamar. Hoi bota egure. Mazako eta xamarra. Bai, auriok eta kusio gau, hola. Ez, gero zango zorrek. Asteburu ona da baina. Kate hori pasako. Astelenean hemen izango gaituzue. Sekretupean gorde zituzten gehienak. Infernua nolakoa den erakutsi altzien umei, aperaz. Ikus dezaguna. Pankorbo. Zenegike konstituzio hori justu sortu zela Franco... Bai, gehi egizkoa, horrela gauzek ikustea. Nik barra egiten doze olako gauzakin. Bezun ze gauza raroak. Bueno, jokuaz! Ondo. Apa, Angel, zemuz? Earki. Nire, bai, perfecto. Bai. Hola. Baina, izu hau zen ustenek atareka. Venga, txurru! Horrek mezua irakurri dula. Bueno, orain, WhatsAppek esan du, emanetan gurekin jartzeko bideak orain goz, dira, alde batetik Twitterra, abildua zuekor, bestalde Facebooka, facebook.com/zuekor. Eta hondik WhatsAppa. Eta WhatsApp ere, bai. Bueno, lasai. Qué vergüenza. Julitak zortzia esterizko, analizietan, tanik zazpi baino ez. Eso es un escándalo. Ni Julita baina askoze okerro naho, Ena du iritsita ire Andria beko tabernajakin jota fuego harrapatu ahal izateko. Gero beraren kulpagatik, odana. Orduan asmoa... Arratzaldea! Kaixo! Claro. Zu ona zaudelako. Ba, claro, bai. Hola, rexo da. Bai. Garbia nago Bueno, jota. Zure nahiko morbosa zea, Ba, morbosa zara. Bai. Baina, ez da gitzetena da, oin antzerkiz egiten zeuzen, ala zelan. Baina, morbosa en plan. Morbosa, Rondoak ez du balio. Umian purea, zela, igual. Umian purea preparatzeko bezala. Orduan, ai, badio, Bota, da gero tapau. Nik, hau. Bide legal bakarra konstituzioaren erreforma da. Hau, esateko garaian, batek gaizki pasa behar badu, bida ze ondo. Jarri, hotxe! Krastzatzeztiela, aurtengo egutegitan zerekin harrituko. Erki, ara. Maria de la María, contigo me quiero casar. No pasa nada. Momento. Bota bestia. Ra. Venga, Martín. Con saber. Ritmo beste. Ze total, badeko zu, hori diru azkenean bakeigarri beda, ez da? Permituko zen kezlu. Eta gure inbirila. Seguru, gu entera aurretik, bat-ematei pagakotzela isilik egoteko. Tea bildua zueko, katue, kaukoan, bihatzeko... Zeatik ez diguen kasuikin. Nik ez dut ikusi behintzat bideo hori, Arratxaleo. Hau, manzka. Kaixo, manzka. Xeri. Bueno, zai, bialduko ditugu prestatzea? Venga. Prestatu. The skies of your love, they leave me breathless. I can't help feeling we could have had it all. Rolling in the Bueno. Bai,
Katiuskak hori hemen asko gustatzen zaizkigu. Txonaren bakoitzaren abilezia edo bakoitzaren zea da. Bai entzuten zala eta zu autobusean juten zinela gizonezkoa. Aberre honek nola gidatzeu ondo din joanes hartu du. Hori lehen izango naizela. Maiteri utziko dio, kolen nabizi. Bai, zulen nabizi, Maite. Venga, Maite. Venga. Bikon hauen tarten, txanon. Barkatu. Kronometroa jarri berdeteta. Hemen kono bat, eta hemen beste Jerry, betikoak dira horiek, hori betiko dira. Eta programa honetan duen bete beharretako bat. Esan dezakegu, Paulino, Euskal Herriko pintxo potearen embajadore izendatu dugula, Eta serio jarri eta barkatu. Bueno, Renteri, barkatu. Baina, ze kastaina harrak eta kutxo norek. Paulipotea. Paulipotea. Laguntzari bihar bazuena. Errekua eta atzetik bueltan. Vale, 2 minutu, 2 minututan, aldaren bezala karri eta guri zerbitu. 30 segundu, Paulino! Lehenengo txizon pio,